Belaunaldiz belaunaldi baztandarron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaurkoan txerri saieskia, ardi gasna parmentier eta pikillo salsakin prestatu behar dugu. Orduan, prestatu behar dugu modu diferente batean eta aurkeztu ere bai. Zerriltzea. Odolarekin odolkiak, haragiarekin txistorrak eta gainerakoa idortzeko. Punteko egin behar dugu xaski bat parmentier salsa eta pikillo salsakin. Orduan ja dugu xaskie iten alda frijitu edo baita ere labean. Orduan orain dugu labean eta hasiko gara parmentier salsa prestatzen. Osagaiak hauek ditugu, 800 gramo xaski, badugu gatza, piper beltza, gero ere badugu eiteko parmentierra 4 patata hundi, 60 gramo ardi gasna raiatua, 1 mililitro esne, eta honekin behar dugu parmentierra. Eta gero pikillo salsa egiteko, behar dugu pikillo, 200 gramo piper eskurrituak, kuilara bat zukua limoizkoa, komino pixka bat, piperrautze ogi xigortua eta giltxaurrak ere tostatuak. Bai? Orden hasiko gara, pasapurez batekin pasatzen egiten gure parmentier. Patatak berotuak egosi ditugu barkatu eta xuritu eta beroak daude oiniken, aizago pasatzeko. Bueno, listo. Baitzen diogu gasna. Olioa. Eta esnea. Gatza gehitzen diogu. Eta hauxe reserbatzen dugu. Eta orain, prestatuko dugu gure pikillo salsa. Jarri behar dugu zartagin batean xigortzen pixka bat gure giltxaurrak. Eta bizartean hasiko gara egiten paratzen dugu birrintzeko pikilloak. Kuilara bat ogi xigortua, komino pixka bat, piper beltza, gatza,
eta limoi zukua. Baratxuri erdi bat ere bai, eta orain irrintzen dugu dena. Eta reservatzen dugu, bitxar zigortuak bota bihartio ere bai, ia atzen zaizkit. Ja, reservatzen dugu hau ere. Atutzen dugu gure xaski labetik. Eta orain egin behar duguna da ezurra kendu. Bakarrik haragie. Erabili behar dugu gure platerian. Egiten duguna da ezurrak beresi haragitik, hau da haragia. Da xaizki jateko bertze manera, eta gainera sorpresa bat emateko zuen etxekoei, zein ez ere zute pentsatuko plateroi xaizkia dela. Zerriki zatiaren haragian, gantz monoasegabearen proportzioa 48%koa da, eta gantz asearena berriz 142koa. Aukeratuko dugu, utekoan baso batean jarriko dugu, lehenik pikillo salsa, gero haragia, eta gero gure parmentierra. Hau edenak salsa guzti hauek, parmentier eta pikillo salsa berotzen ditugu, eta haragia pixkat ere bai. Zerbitzatzeko momentuan, bero-bero jateko. Berotu dugu gure parmentierra, eta ere baita ere, gure pikillo salsa. Orden erran bezala, jarriko dugu pikillo salsa hemen. Bi razio bai gara prestatzen orain. Parmentier.
baizterrak ongi garbitu. Vale. Garbitzen dugu ongi baizterrak. Zen dugu perrexil hosto bat. Eta goazen mailara. Bahaltzenekien baztango etxeetan hiltzen diren bargoek 125–150 kilo dituztela eta urdame berriz 200 kilo. Saieskiak ardi-gasna parmentiarrarekin eta piper kremarekin errezeta osagaiak. Saieskia prestatzeko 750 gramo zerri saieski, piper beltz, gatza. Piper krema prestatzeko 200 gramo latako piper xukatua. 2 baratxuri zister, 50 gramo intxaur txigortu. Kollarakada bat ogi birrindu. Kollarakada bat limoi ur. Kollaratxoko bat kuminu eotu. Gatza, kollarakada bat olio, piper beltz. Parmentiarra prestatzeko 4 patata ertain egosi bero zuritu. 60 gramo ardi-gasna birrindu. 100 mililitro behiesne. 50 gramo olio eta gatza. Hemen duzue, xeski, ardi-gasna parmentier eta pikillo salsakin eginiko platera. Benetan goxoa eta diferentia, ez betiko moduan ohitua gauden jatea xaske, baizik eta bertze modua eta aurkezpenare bertze modukoa. Oroitu, hau azpitik goiti joan behar dela, kutsara sartu, piper salsa pixka bat, haragia eta parmentierra erekin dena batera aguan sartu. Eta ikusiko duzue, ze nolako gustoa duen platera hau.